Bai, zoritxarrez. Zoritxarrez, aia gara. Baenekin, deno dakio telebistan ez, momentu hau iritsiko dela, egia da. 8 denboraldi eta inbeste programa itea lujo bat izan dela. Baina bai, momentu trixe da, bai, ikeragarri bolara polita izan delako. Plazerra izan da, geure bizitzako parte politxe izan da, azken 8 urtietan bat ere gotie. Eta asko, txarrena da, amaitxuten dela maite gara nien, ondino, Kike. Bai. Ez da gine maite izango, ez da eskura importako zen horren beste, bai, ondino maite gara. Beira, gu hasi ginen, 14 astetarako, 13 astetarako. Bai. Gu etorri ginen honea, 3 hilabeteko planarekin. Eta zen, asteroko programa bat, ordu tardikoa, eta orduan tropa zabalagoa ginen. Aurretik hor geneuzkan idea batzuk bilduta, eta hori Siskor Meneta eta Antxona Olariagarekin emandako itzaldietan tantzauden antxia zita tribuaren berba biltzen, zazpikiak biltzen, eroglifikoak egiten zituen. Antxonetan sortutako idea batzuekin, hasi ginen proiektu hau lantzen, ez? Eta egia esan, etor ginen 3 hilabetetarako, eta ez genekien, eta goatzen ez genea, 13 programa da gero, 14 bat egin genduen, famatuekin eta horrela lehenengoa, eta zo, ostras, 14, ez 14 egin ditugu. Ura lorpen bazan, hortik kontuak ateraz izan da, ondorengo guztia. Eta gero danok implikatu garala. Trafiku egon, obratan, eta bitu eroglifiko bat, ez dakiz zer eta ez dakiz zer, idatzi batzuk, da horrenik, entzun eroglifiko batzuk tamatez, eta danak, Inazkia, guztona, bueno, erabiliko zu, umien programa dago. Kai mana, hori da, mana taldi eta kai bermieko portu. Dordun dira zu, etorten datzuz pilo bat, eta berbakaz beste horren beste. Eta jendea bialdu, zenbat, bueno, zazpikiak jaso inditu. Bai. 180 marra, ez zuek bialdutakoak dira. Berbape bai, Eta eroglifikoa bialdu izkigute. Niki berbak apuntete moten zauztin kalien. Ilazki hau programarako zela esaten dau, edo gure koñati elgoi berreku da gure ez dakiz erren nongue, da guk, bueno, eskerrik asko, bai. Gure kutsune berba padiez. Gure kutsune berba padiez. Nire atal kutsunez zazpikiz epadiez, ez da proebie, bai, niko goratzen dut. Eguneroko formatu horretan zazpikizek leku badako ye? Burtetan dau bermiotarrak. Zazpikizek nire ez da zuiek entuko, Nire zazpikizek asko guztetan, aztez? Eta gero nik uste finala be bai, ikusle modue, finala. Hala ere, hasieran esarrotik jazinen zu, zazpikiakin, Hori oso kuriosu zen da. Esan zut asko baretu nahi lani hemen, Dasko diplomatize, bai, zer ikasten da alkarretik. Kara, ikusten zen duzuk, txarto idatzitxe, geuse bat, da dinozu. Bai, alderantzitxe ezin eskue da. Zelan zan nekatuak. Sarrera nekatuak. Entradas agotadas. Agotadas, sarrera nekatu baino zu. Zelan zemin antzoki baten sarrera nekatuak. Ez dugu inor antzoki osuen dinona, hau ez da hola. Aste honetan jaso dut, oilasko ilegalak. Ilegalak jarri barrian, oilasko ilegalak. Ez dugu inor ramen ez dakin nolan edo ortografia katxak. Eta hori asko ez da bidatzen genduen, eta goatzen ez esaten doa ez, baina honi ema berdio buelta eta barren behar dugu. Guk, egin behar dugu barren, guk. Erakutsi nahi izan dugu azkenean, miluze dozen izan daitekela. Mungua izan, edo kanpokoa izan, asko jakin, gutxi jakin, eta batez bepolitzen akike azken aldizen, eukidu publiku eta holan Euskaldun barrezek eta bai. Edo Euskaldun zarra izan arrean, askotan adin batetik aurrera, igual ez hauz alfabetatu euskeraz, edo ikuste zantzun esamezak, edo guk horitzen ez dakigu. Igual ez dakizulako nidazten euskeraz. Da konturetu gara zelan denpori aurrera zunala, danak beldurrek endu dabian. Zabalduna izan dugun mezu hori da. Honekin jolastu dezake edozeinek. Asko jakin, gutxi jakin. Alfabetatuta izan, ala ez. Euskalkian izan, ala batuan izegin. Tuterakoa izan, edo aulestiakoa izan, berdintzeko. Gogua balin bat zeuken euskarekin jolasteko eta euskaltzale izan da, hemen edozein kabitzen da. Eta nik uste hori erakutsi dela eta jende gainera horrekin asko gotzatu du. Zakurik handiena, Lekitioko izaskunek eta Ikerrek. Eraman zuten. Ota 10.000 eurotik gora? Ota 10.000 edo? Gainera izan zen. Goiz baten grabaketa egun batean eraman zuten, etorri, zango irabazi eta ospa. 69 zaku esan du. 69. Erto. Ze polita. 69 historio horren atzien be bai. Txikizenetik handizenera, azken batien hau dalako etorri, Eta 69, poz, 69, festa 69. Nik gozatu dut zaku banatzen. Gozatu. Berezizek famatuekaz? Disfrutau. Plazerra da hori.
Ganez, hauri, ezaunekara eta lagunekara eta azken batien barrutik duzen txistiek guk zemat bat abestiri. Asko. Barruko txiste danak askotan ez dutozkionak, ez da ulertzen espazoia saltzen. Da askotan da gaur arteko kodiek bat motela badau edo, bota, da bestie. Eta famatu ekaz dabe bai barruko kodi gelakoek eta... Eta gero gainera impresioa izan da, jende guztia etortzen etorri dela, zanez, ondo, raton bat pasako deu, eta lehenengo proba bokatu orduko, ja ez da ratona bakarri, ja da zenba guaz itxoin, barkariotara behiratu, zenba guaz, eta ja jendea tende, eta orduan, jolasetik jokorako salto hori ikeragarri izan da. Baina jende asko moldatu da ikeragarri ondo, eta jende asko harrituko gaitu, eta jende asko harrituko zaituzte azken Miluzen. Biba Miluzen ere, ikusiko duzu, hori da forrebatako. Bai, Biba Miluzen azkeneko Biba Miluzen izango da lujo bat. Lujo bat, bai.